detaile bat geixio ametsai buruz. Konturatu bazazte aukeratu juten kolorik, aurreko bideo hortan dia, urdina, orlegia eta zuia. Ez dut aukeratu kolori hau. Kolori hau oso polita, bai. Jende asko gozan zaiona. Bai. Bino, zertako ez dut aukeratu, Zuk aukeratu altzu. Animatu za ariketa egitea? Probatu. Ez pasa animatzen kolori hau aukeratzea, horrek bakarra zehoz esan nahi du. Konturatuko za. Animatu baza kolori hau aukeratzea minio ez, atsegina gertatu zaizulako, baizik eta beldurra mandizulako, eta alare animatu baldin maza, horrek ez zehoz esan nahi du. Animo, aurrea. Gertaiteke, ametsa ez oroitzia, aginan pilulan bat, zehoz hartu zulako lo gelditzeko, eta propio inkontziente gelditzeko, oire gertaiteke. Edo gertaiteke baita ere oso nekatua jontzala oira, eta altzu nein. Hoxe, hoi dia aukerak.